esker antikatuko zaitea gatik, beraz zu artearen instituta doktoratzia, Espainiako Unibertsitateko Letren Fakultatean eta artearen instituzioan erakasertzia, eta horrekin batera arte komisariotzea, kritika eta elkerkontzak zartzen dituen onarita erzila ere, eta beraz, beste digade, itza azken ezotzen etxe. Segundo bat, kronometro martxan jarriko dut, fresatzen hasi gintzenean kontrolatu gintzelako uste nuen amaien askoz gehiago nokara, eta murreztu da izan da, bazka ere, ari egon gomez, gehiago izuntzatzeko. Hori, esan da, hartia. Bueno, mi esker, Euskadiko Hezkuntzari, gombitea gozatzea batik, eta mi esker denbe etortzea batik. Gaur egin goizuela nitzaldia da orkezpena, horrega esatuko zuen, baina egindako bi ikerketan oinarrituta dago. Eta nahiz eta esatu zuen horako kokapenerako batela, egin batean bada uste duerako instituzioak erakundeek praktikan jartzen duten kultur politika ez feministaren derrimaten duela, ez dut ikuspegi oso zabal egingo ez eta guztiz kontrako, oso eredu zehatzetara joko dut. Eta, bueno, nahiko dukoi pixka gerotzuen bakoitzak esakolatzea beste instituzio batzutara edo beste espezializazio batzutara. Ni ikusizko artei buruz hitz egingo dut, eta oso modu, arraputzean artea daituko edo laburbiltzeko, abizite ikusizko artean joera asko dugu laburri buruz artea zerbitzeko, musika zenea eta bat izan gozo bila bezala, baina, bueno, erbastearen horrelearen produktu. Eta ikuste ez da ditzen dena emakumeak erakusketetan artearen sistemak ekartzen dituen bazkatze egiturak. Eta, ba, ikusiko duzue, monen zorien zehazten, esan bezala nahiko gauzaz zehazari buruz hitz egingo dudala. Azteko eta edukiari lotu horretik jarri nahi zuen Tamalez Euskalduna ez den Leonora Agintunen lan zora jarri hau, la emakume erradoi bat. Eta, bueno, jartzen dut, batzeko, batizu esaldia, kutsak garela eta lehen sorbalen gainean, bizitzak adimikoari eginez, nola denok egiten dugu ikerketa, egiten dugu aurretik egindako ikerketetan gainarretuta eta horreko jakintzoak inbariatuta, eta oso esaldia derraik duitzen zain, baina, esan nuen, batzutan ipotxasko ikartzen garenean, bagarela erraduek. Eta zentzu horretan, haipatu nahi nuen, bereziki aurrekeztuko dudana, ez dela soan ikinen lana, baizik eta badela, lehenengo atala da Garazian Sarekin asko eztabaidatu dudan zerbait. Garazian Sarek eta bioak erakusketa bat egin genuen, Santelmo Museoan 2008 batean, baginen bagara ditu zena, emakume artisten lanak erakusten zituena, izun batzuk ere baziren, baina arrazoa ikusi zertzen batik. Eta, bueno, hortik, aurretik eda egin genuen Garazieta jokartik, baina hortik atera ziren, gaurotzuketuko dituen gogo eta asko. Eta erakusketa horren ostean, handeleko nagarazi eta hiruko konbidatu dituzten Eusko Jaurlaritzatik ikerketa bat egitera, eta aurkezpenaren bigarren partea hirun artean egindako ikerketa horren emaitza da. Ikerketa hori datorren urtean argitaratuko da. Baina, hau da, lehenbaldia publikoan kontatzen dudala, eta hori izan da, non, prestatzen hasitako konturatu nahiz, lerro senterezgarri egak daudela. Italianetarako erazatzuk saltatu dako ditut, baina gero kafean, normaiten behar dugu informazioa gau, eta direze, hau zartzuk atratu batzuan ditut. Eta jamaitzeko, miliatan eretzitik eukarrekin lanean magabiltzare eta beste dantide batzuekin ere, ba, orte mehatxeguk ikerketa talde gisa onartu baitu, eta ekonomiko sustatu adiak taldea orte genpatu da ikusten badu behar zuen aurrera, bajakin bezan zuen, gu garela, gure literaturako bikinerekin batean. Eta aitortza eta eskerrak egin da, eta publizitatetan.
artitxo ere. Ba, azalduko izuet zer den, zertan, zertan zaitu nahi zen. Lehenengo, albatuko izuet zergatik diren garrantzizkoak emakumeen erakusketak. Ikustezu da oso zehaz dela, oso gauza zehaz batean zentzatuko nahi zela, lehenengo parten dutan, eta nahi ikusiko zua emakumeen banakako erakusketak egin dizela. Eta gero, erakusketak alde batean lantzeko ditut, eta itzen dut, lehiaketen azterketa feministaren garrantzean ikus. Zergatik berraztertu ditu Euskal Herriko arte sistema nengo diren lehiaketak, zergatik egin behar den ikuspegi feminista batetik, eta gero lotuko ditut biak. Ikusiko dut lehiaketa horiek ere, ba, erakusketekin zelako harremana izan dezaketen izan duten edo. Eta horrein martezpenean, itzaitan egin zinetan harira, ba, ez nuen jarretu aurkezpenean, baina uste dut oso proposa dela, lantaldearen izen burua zein den ikusita, ba, beti buruan izatea urratzen aldira zenbaiten eskubidea horrein arte hon diren politika kulturalen bitartez. Hori uste dut badela, aldera bat egin beharko genukera. Eta aipatu den beste gauza baten harira, zenbait aipatu du, ba, nola egiten duten mugen instituzionalek, eta aprobetxatu behar ditugu aukera instituzionalak, bai, batu behar dizuet, nire aurkezpena izango da, da ikusiko zuen oso instituzionala, erakunde ofizial eta publikoetan, hori ere zen duzen jarri dezakegu, ze, erratu behitua guztiak ez fundazioa. Privatizatuta daude, baina diru publiko zikustatzen ditugu, eta gainera, ba, simbolikoki balio publikoan dira daukate. Batzutan, gero etorriko zareten guztiak, espazio eta gestionatuetatik zatozte. Eta uste dut hori ere bai kontraste polita izango dela, ez? Piskaturatzen dut ere lana dela. Erakundeetatik egin den dena eta egin zitekeena maiganean jartzea, eta hori ikusi erakundeetatik kanpo zer egiten den, eta zer egin daitekeen, eta zer batik egin behar dela ere erakundeetatik kanpo. Orduan, bueno, horako irabazki bat ingoet eta lehenengo esan museoetan zentratuko nahi zela. Eta gainera, hiru museoetan zentratuko nahi batez ere, edo hiru aipatuko ditut batez ere. Dira, arte erretako museoa, Bilbon, Santiago Museoa Donostian eta Arte Museoa Gasteizen. Arte garaikideko museoak dira hirura, Santiago ez zehazki, baina arte garaikidearekin harreman luzea izan du bere sorreratik. Ikuste zuenez guztiak erkidegoan daude. Ez da nahi eta egindako aukeraketa bat, asko osatu horitzeak adiz, Baionako Euskal Museoaren bilaldi azkatzea, baina ba, nerezako zaila bada ikerketa horri egite eta eta egin dut, bat ez ere horri hau beratzen dezkia da hona artean. Nafarroako museoa ere oso museo interesgarria da, baina museo historiko bat da, eta arte garek ideekin loturan izan badu Santelmo bezala, momentu batzen oso gauz interesgarriak egiten, ba, asko zere ez da jarraiko raizan. Iruzen zaitu hauek, badukatela, ibilbide oso jarraitu bat, eta simbolikoki erkidegoan, markatzen dutela asko gure artearen historia. Eta ikusten duzu egon jen musea zira lasatu, egon jen musea ez dierako zer ikusirik Euskal Artearekin. Orduan, gure ikertetarako montutak ez duzertako balio. Gero nire zute hori ez da baidatu, aldugu ez da baidatu nire mundiaz. Ez nuen ez dira ateratzen batik. Eta baztertu ditu denak, baina esan behar dut, baztertu ditu dela bakarrik aurkezpen horietarako, berez ez direla baztertzekoak, oso interesgarria direlako, arte zentroak dira. Desberdintasuna museo baten eta arte zentro baten artean hainbat daude, lehenengoa eta sakezagoen estrukturalki funtsezkoena da, museo batek bilduma bat duela, eta arte zentro batek ez. Museo batek erosten du, bilduma bat egiten du, eta ondoren mundu bat sortzen du, eta arte zentroak normalean egiten duena da, normalean artista pixka gazteagoen ekoizpena bultzatu, erakusketak egin, baina gehiago momentuan momentuko erakusketak. Adibidez, arte zentroetan ez da hain ohikoa atzera begira bat egitea, hori artista batek bizitza osoko lana erakustea, ez da, momentu batean garatu duen proiektu espezifikoa. Eta gero badago beste momentu bat, eta da zenbait arte zentro, adibidez, abrera, ez zituztela katalogoak egiten. Horretan egiteko nahi zero, ba, asko interesatzen zaidan puntu bat delako. Hala ere, ikuspegi zabalago bat izateko, beharrezkoa litzateke, horren ingo dudan, gogo eta honetan, arte zentroak ere gehitzea. Eta bukaira gauzatxoen bat izan esango du. Eta azken puntua da, banatzeko beste arazoi bat da legitimazio ahalmenak. Museoek legitimazio ahalmen asko zaltuagoa daukate. Suporatzen da, arte zentroetan erakustea dela pauso bat legitimazio bide horretan,
eta noski garrantzia ematen diola artistari sistema horren barnean, baina puntu gorena, no, errekonozimendu bai popular baina instituzionala iristen den museoetako erakusketatik. Eta horretik banaketa hori. Eta gero zentratuko naiz banakako erakusketan. Hau da, bakizute, horra pixka eta horreko horrazatzeko, bi erakusketa mota, egiten izkila museo batea, eta zentro batean ere. Batzuk dira, hor, batzuten, iludita sortziko gura bezala, arte erretako museokoa, ba, erakusketa bat gai bat duena, edo kasuetan bezala Euskal Herriko artean ikuspegi horko bat eman nahi duena azken berrogei urteetan, eta orduan, ba, hainbat artista askoren lan ekartzen ditu, eta normalean artista bakoitzenen lan bat, edo gehiagota bi erakusten ditu, ez? Horiek hau ez dut aztertzeko. Badaude, azterketa interesgarri batzuk adibidez Euskal Artearen kanona osatzeko alako erakusketak izan zuten eraginaren inguruan, Anelikunak badu artikulu bat onean dagoena eta norbait interesagarri oso dago. Eta hor, emakumea interesantzia eskartzea eta nola joan den igotzen azkeneko urtetan ere oso interesgarri izan duen nola bazterra dutzen dugu. Eta nintzen zelatuko nahi zena da ikusten zenbat eta emakumea kristen banakako erakusketak egiten diren nolakoak eta esango dut nahi beharan zergari diren garantzitsu. Eta esateko zergatik diren garrantzitsu, ba, lehenengo dugu ariketatxo bat, hau, ikasrekinen egiten dudana, dela, ba, du artista bat, eta kasu eta remizio mendiguru hartu dut, ba, bueno, ba, ez da txigira, ez da okeiz, ez da okeiz, ez artista horien inguruzko bibliografia erakusketak eta bar, ba, ikarra garri direla, eta pixka salgo espein kasu bat dira Euskal Herrian, eta kongenio errekonozitua, baina hor, mendiguru ere, belaunaldi berdineko artista oso onartua eta maitatua izan da, guen zanari eta da. EHU-ko liburutegiko horri aldea ireki, eta begiratu, remigio mendiguru jarrita, zehatzen zen zen, zer liburu. Ateratzen diren lehenengo hiru liburuak, edo hiru liburu nagusiak, hau dira. Beltza da, Santiago Museoan edizioten erakusketa baten katalogoa. Iskinaretakoa da, Gernikako Euskal Herria Museoan edintzioten katako. Eta ardiko adrein hori da, Arte Erratako Museoan eta Lauparo bat urte edintzioten erakusketaren katalogo. Hora, katalogo hau da, mendigururen bizitza ikertzeko, bizitza lana guztia ikertzeko, baliabiderik onena eta gero besteria ikertzeko. Zer dira gertzen da? Horrengo agertzen dira, diapare bat katalogo bakarrakak edut, Tortalean inguruzkoak, horiek ez dira Arrugimen dibururi inguruzkoak zehazki, baina, bueno, bertan agertzen da, batek arri dut edo bezala. Eta, bueno, ez dut figura horren errazkiak arri ez nuelako, baina bada hori buru bakar bat, ez dana katalogo bat, Arrugimen dibururi inguruz ez egiten duena, eta ez berari bakarrik, ez segi berari buruz. Ikusten ez dut ez da, mendiguruz bizta eta txilearen pentsamentuaren inguruko liburu bat. Esan ez dago liburu bat, entxegu bat, saiakera bat, ez dana erakusketa bati lotutako katalogo bat. Bat. Esan gara, beste launaldi bat. Bazen hartzea, Vicente Amestoi, kauza gara bat desorgina egiten duen artista, ere esan duke Euskal Herrian apreziatu eta maitatua, agia ez da ezaguna egal jendetartea, baina bueno, ikustot nahiko bere kuadro batzuk oso simbolikoak direla eta ezaguna, ariketa berdina. Bilatu zehar tapatzen dugun, zer liburu dute. Iru liburu nusiak, erakusketa katalogoak dira. Berrikoa da, Udo Mitxin erakuntzuna egindako erakusketarena, bigarren hartzumen, iru garrera hartze derretako musika. Laubarra liburua da, Remediuriko Elizarrako egintzituen pinturen katalogoa, osea ez da erakusketa bat museo batean, baina katalogo bat da, hori egitzenean egintzen. Eta Mestoiren kasuan badago liburu bat, eta da Javier Biarrek idatzitako saiakera bat Vicente Mestoiri buruz. Baina hor, aipatu behar da, ba, Javier Biar izan zen Arte Ederretako Museoko zuzendaria, bere izan zen Mestoiren erakusketako testurik nagusiena idatzi zuena, eta hortaz erakusketa horretako ikerketatik eratorria da gero idatzi zuen liburua. Ba, egia da liburua autonomoa dela, liburu ez da erakusketa bat ilotua, baina badator erakusketa batetik, erakusketa baten ondorioz egiteko ikerketatik, ni azazkagina izen hau, datorren bezala, baginen bagara erakusketako ikerketa batetik. Orduan, ja
somatzen ari zarete zergatik diren garrantzitsuak banakako erakusketak, zemanakako erakusketak egongo zarela, Euskal Herriko artista gehienak, kenduta txili dauteizak, eta igual, Ester Ferrer azken bola dutan, baina ikusi batu duke, baina ez dut uste, beste guztiek, liburu hau dauzkate, bakarrik, baldin eta banakako erakusketak egiten badizkiet. Gure pausua da ikustea zer erakusketa egiten diren, hau dira Bilboko Arte Ederretako Museoko banakako erakusketak azken hogei urte. Eta, bueno, hasteko abogarturik baldin badago hemen, nik esan dut gaur berdintasun legearen urraketa argia dela. Baina, bueno, horrela oso erasokor jarri horrekin. Hemen nahasi ditut, jarri ditut, erakusketa txikiak eta handiak batera. Hau da, hemen gora erakusketa batzuk, BBK aretoan eginek ziren, eta magita gara mailuka geratzen direla museoaren erakusketa dela handiak, eta dira, ba, aurrekontu handia dakaten erakusketak, eta katalogo potologa daukatenak, eta beste batzuk txikiago bat dira. Hemen sartu ditu, eta mar artela baino handiago dauzkaten erakusketa guztiak. Bai gizotezkoen, bai emakumezkoen kasuan. Hau da, emakumezkoen kasuan, bai bidez, Isabel Makedaro horreina da erakusketa bakarra Amerika aretoan egintzana, atzera begira dako bakarra. Susana Talaieraren erakusketa txikia hoa zen, bi gela hartzen ziku, horrein estetzu zer esan dut horregu, zan egon bazan erakusketa sendo bat, erakusketa bere lan nahi zuzen dutako. Aldiz, Marta Kardenasen doaintzaren eta Marielena Bilera desekarena oso erakusketa txikia egizan zidan, eta iru bi iru astekoak. Marta Kardenasena egin zen, Marta Kardenasek delbilduma osoa eskaini diolako arte erretako museoari, delbilduma osoa arte erretako museoan dago, eta ez da jo erakusketarik egin. Eta egin zen, bilduma horren eskaintza egin zuen egon, egin zitzaion uste da ma bila mara ulat zirela, bila batean erakutsi, bai jarete bat ez. Eta Maria Elena bila da silbarena izan zen FIK festivalarekin batera, dela da batu festival bat, eta bueno, bere amaika lan, erakutsi ziren, dela batu hor, festival horren tartean, dien estez. Orduan, bueno, hau dira bikatalogak, erbitzu gure inbestuzaren dara, hori ikusten duzu eisa, erbat edamena, bada pixat, horren ikusi egun, adere, joan, asko txikiagoa, baina, bueno, bada, katalogu serio, bere, gara, desberdean, eta oso interes gara egitzen zain Susana Talaierorena, Zakit Orozko ikustenena, hartzen du kronika inkieta bat zidon, eta gara gaita zazpi, 2006 ebezan zain erakusketa. Erakusketa etzan atzera behin edarro bat, eta etziren agartzen dere gara ikusitako lan, eta gara zer eta oza sortea eta gara desberdinetakoak, baina etzan horako gauza bat non bere ibilbide oso azkaitzen zain. Baina bera katalogoa bai eskatu zuen horrela egitea. Zergatik egin zuen hori, bazekielako aukera oso gutxi izango dituela bere bizitzan, bere lan guztia jasotzen duen katalogo bat izateko. Horda, presioa egin zuen, nahiz eta erakusketa atzera begiratako bat ez izan, katalogoan erakusten etziren lanak ere biltzeko. Bazekielako bestela ez ditu gure inoiz ikusiko. Horda, bueno, aipatu nahiko nuke ere Picasso jaunak, orain dozkala beste mikuadore erakutsiak museoan, izan dituela Euskal Herriko emakume guztiak bezain beste erakusketa, arte erretako musean, zein bai alen aire ere desela zehaztaduna, zaten zorretan esaten du. Eta gaur taldeko kideek, eta ipatu nahi dut zumataren erakusketa txikia zela, eta hori bai zute hartu idaztu behitza museoa egitzen denean zumataren erakusketa egiten seguro, bat izute gozala zumataren dela gutxi, eta zidu nago hori jamartxan ari dela. Ba, gaur taldeko kideek, beraien bakarrik izan dituzte emakume, Euskal Herriko emakume artista guztiek bi aldiz, guztiek doble altuitz, emakumeen erakusketa kogur bikoitz, bakarrik dautaldeko artista. Orduan, klaro, honek zer eragiten du, zergatik da importantea, hau aldatzea. Baleneko, iruditeri konpartituan emakumeek lekua izateko, gu behitabariz museotera guten badin bagara egia da, erakusketatat, erakusketetan, eta nainera museoan, arteretan museoan gara da. Emakume artista gero eta gehiago sartzen dituz, eta putun bat dimazkadete horrein, basurtean dauzkatetak eta artista gazte bat, eta artista, bueno, artista gazte bat ez, artista bizi bat, eta artista historiko bat, batzutan bateratua, gara berdina,
eta horren emakume artista asko gomendatu dituzte azken boladan. Baina zer gertatzen da, gero, benetako ikerketa sakona eta banakako erakusketak eskaintzeko orduan, emakumeek ez dutela artista esko zapaiokin pasatzen. Beti dira gizonezkoak pasatzen dituzenak erakusketa horiek, eta orduan bai denok, igual ikusten dugu momentu batean, artelan bat emakume batena, musena gustatzen zaiguna. Baina gero, geratzen dugun ideia da, zeinek jasoko du zein da, benetako genio euskararen genio, mendiburu edo txikida edo bestoi edo erakusketa oso bat eta bere ibilbide osoa erakusten digun erakusketa jasotzen dugu nahi. Gero, honetara gero nahi txuriko nez, baina beste arrazoi oso simple bat da justizia ekonomikoa. Instituzio guzti hauek diru publikoa jasotzen dute, eta argi da ez diezketela errekurtso berdeak eskaintzen, gizonezkoei eta emakumezkoei. Eta gero hori dago oso espezializatu bat, baina oso interesgarria da. Museoek dauzkaten bildumak kudea ezinak dira. Hain handia dira ez dutela guztia ikertu eta zein dutela inkluso guztia berdin zaindu. Askotan, artelanak kaltetzen doaz, denboraren gatik besterik gabe, ba, materialak igual, nahiz eta goera honean gordeta egon, ba, gutxinaka, ba, gobera batzen dutelako, edo batzutan bildumetatik beste sartzen direnean bildumetara ja da, bazikinak daude edo kaltetuak edo, eta museoek ez dute dena errestauratu, garestia da errestauratzen. Hau duan, zerri ematen zaio lehentasuna, ba oso goera txarrean dauden lanei, baina bestela erakutsi hau diren lanei. Adibidez, bai enbagara egiten lanean, erakusketa horretako antelan guztiak errestauratu ziren. Batzuk ez ziren gehiago ez ziren inoiz erakutsi, horren batzuk batzik inoiz barritu. Eta gertatzen dena da, norbaitek, demagun, eta hau gertatu zen gero, beste museo batek eskatzen duela emakume artista horien lan bat, Santelmok esan behar dugu bai intziko dizut, baina ez dago restauratuta, zuk hartu behar dizu hartu behar hori, hori delako normala museoen artean egiten den akordio. Horrek esan nahi du, jasotzen den museoari gehiago gustatzen zaiola emakume horren lana. Eta erraixagoa da, emakume horren lana ez hartzea, eta hartzea jada garantuta dagoen lan bat, orokorrean gizuko dira. Eta berdinen hartatzen da, katalogoko ikerketarekin. Musean daudean langile behin bizitza osoa pasabatu dute katalogo osoa ikertu alizateko, orduan hor, kontaketa bat egin dut. Baginen bagararekin hasi ginenean, emakume gehienen lanen fitxak hau ez ziren, nolako bat ziren. Bai? Fitxa batek normalean bost, sei, zazpi horri bat izaten ditu, artistaren eta artilanaren garrantzearen eta historiaren arabera, zenbat dokumentazio jaso den lan horri buruz, hemen ikusten duzue irudi bat, ba, anaizturaren lan baten eta ikusten duzuela oinarrien ez duela, ez dut esaten. Guretzako erakusketa hori egitea oso zer izan zen, ze artelanak ez dituen ezagutzen, artista batzuk anaizura kaso ez dituen sekula ikusi, horien lana, horren ez genuen atzera begira darik gure jakintza propriek aukeratzeko eta fitxetan ez zuen jartzen ez dut. Ba, gine bagara erakusketaren ari da, Santelmo Museoa, pertsonal kontratatuzun, gerora bukatu denunak, bukatu informazioarekin gehi, gerari jasotetanarekin ere, fitxa guzti horiek osatzeko eta online jartzeko. Baina, klar, erakusten ez badira, hori ez da egiten. Orduan, naiz eta museoan egon eta naiz eta katalogatuta egon, baiz digute informazioarekin bat. Orduan, emakumeen inguruko ikerketa sustatzeko, da pixkat, sorgin gurpil bat, ez? Ze emakumeak ez dira ikertzen informazioarekin ez dagoela, baina ikertzen ez erritartean ez informazioarekin egongo. Eta asko zehetzen du gure jagunak emakumeia izagutzen amak. Oda, emakumea zerratik nahi dugun, zerratik den barrazkoak erakusten kakagira. Beste edo praktiko bat edo jarriko izuek, dintza ezagun ikasle bat etortzen zaidala, ikasle nahi, zartistoren, esatera, gara doa gainerako lana, emakume artista hori bat ikuruz egin nahi duela, eta pintura gustatzen zaidala. Eta esaten dira, bueno, zer izan daiteke, eskuragarriak kontuan izan da, gara doa gainerako lana ez delek, eta lan bat, bibliografian oinarrizetakoa, eta pentsatzen dut, bueno, pues Maripuri Herrero, Maripuri Herrero, jo, ezaguna da, hau zapin, hau dira, Maripuri Herrero eguruz. Eta ikuste zu atxeko liburutegi berriz ere, eta miratzi lehen eta laro gaitariko katalogo bat jasotzen dituela, bere orduko, azken hogei urteetako grabatuak, pentsa itzertzen ari gaila, horrein dela berrogei urte jada, aurreko hogei urteetako lana jasotzen zio katalogoa duen emakume bat buruz. Hau da, behar batzen alanean, irurogei urte. Hemen dago bera, zebigarren katalogaren argazkirik ere ez dut topatu, ez nahizko materatzea, baina online ez dut topatu, baina aprotxetuet
Maria Maripuri, bagiren bagara erosbusketa, jasne, Maripuri da emakumea bizirik dagoena, lanean jarraitzen duena, eta hirurogei eta bost urteko arte ekoizpen kopurua daukara bere etxean gordeta. Urrengo kataloga da, Arte Erratzeko Museoak egin ziona, eta musikarte egin zion, 86an. Jarri zuet katalogak hirurogeita hamalau orrialde dituela. Konparatzeko, hirurogeita katalogarekin, ze, klaro, hirurogeita hamalau orrialde horietan, berrogeita hamar argazkiak dira. Orduan horrek esan nahi du, hogei orrialdeko testu bat, izango dela. Eta gero, hortik aurrera daudena, dira, galeria pribatuetan egindako erakusketen katalogoa direla horako folieto batzuk, ba, hogei orrialdekoak edo, dauzaten hau, hamabost orrialde argazki, eta gero, hiru lau orrialdeko testu bat, ez egiten duena, bakarrik erakusketa horretako kuadroi buruz, eta askotan ez ikuspegia historikoa fisikoa erdi, baiz, eta adibidez, ba, gombidatuta, boeta bat horrela guztizik. Eta esaten dut bajo, bai, bai, guri horrela, bai, ezagun bada, igual, artista gisa, gau du beste batzuk ezagunak, adibidez da, Arasa Bazar. Arasa Bazar, jarriko zizut, hiru bat zuzenean, hiru katalogo ditu, hau da dagoena, nire burutegia, baliteke batzuta besteren bat eskako egitea hor tartean, eta txikiagoak igual ziur bat dituela. Baina, hiru katalogo nagusi. Natalaro eta malakoa, rekaldan etoan, arte zentroa, ez duzu. 2008an, kodo mitxelena, arte zentroa, ez duzu. Eta 2008an, laboral kutxak egineko erakusketa batean. Hori ere, aipatzekoa da, adibidez gaur egun banakako erakusketa oso interesgarriak egiten ditu kutxak. Banku batek. Eta Kodo Mitxelenari buruz esan behar dut, Kodo Mitxelenak Amarraretoan oso katalogo duineak eta ondorengoak egintzizkiela artisti denbora oso luzean, emakumean kopurua ez da oso sondia, tamalez, hori bai esan behar da, baina daudenak, eta dizionenak egosun handia, baina emakumeenak ba oso baila gara dira, ez nik oso alberdi ikertu dut, eta niretzako funtsezko ikurtea hori izan da. Orduan, ba, arte zentroek ere egite ikuste katalogo honak, baina karo, askoz txikiagoak, askoz mirandeagoak. Orduan, bueno, da daukan ikerketa ez, eta, bueno, salbuespen bezala ere esatea, katalogoetan asko inbertitzen, bai denboran errekurtzen gara eta agenean zentro bat, da azkuna zentro bat, eta azken erakusketetan katalogo oso onak atera ditu. Normalean ez atzera behitea dagoak, ez egita proiektu bakar bati behitatutakoak, baina, bueno, katalogo oso balia bide honak, bai ikerketarako eta bai proiektu liburuan eusteko, eta gero azken dutetan zorain arte musikzutat derratak musu jaren duela oso ben. Aldaketa oso handia honetan hartu ben, eta honetara pixkata horreak otzu ikonez bigarren puntuarekin agena izenean, baina hartu ben, Beatriz Erraite, Erraizek zuzmen zartu zuenetik, emakume artistei banakako erakusketa oso importanteak eskaini dizkie. Izan ere, ez dut begiratu baina, gogoratzen zizkidan guztiek ustut edo bat izan ezik, emakumezkoenak izan dira. Hauan, buelta eman dio, aurkura arte artiunek zer eman bideari, etzala arte derrena bezain markatu baina hiru horretan zikoa. Hau da eredu bat, lehenan mendizabaren eskulturaren guztieta, baina ondoro artiunera itzuriko nahi zaztartzeko egiten dituzten erakusketak zer batik eta nola. Eta hori eskertuko dut betuta, bigarren puntuarekin. Baina mendizu ditu tarte batez emakumeen erakusketak, eta bazen azkatzea lehiaketek zer eragin duten, eta kasuntan lehiaketaz gehatzatek, eta zerratik azkartu behar diren ikuspegi feminista bat. Eta ikerketa hau da, bueno, Eusko Jaurlaritzak esatzigun anegituna garazien esatan hini, gure artea sariaren azterketa bat egiteko, 1980 eta 1995 urtean artean. Hain zuzen, beraiek, kordeta daukatelako garaiontan, jarretu zuetan, gure artea sariak hiru atal, hiru arai izan ditu. Ez ditut orain beste biak azalduko, bakarrik jarri ditut jakiteko beste bi arai horiek egon zirela. Antolak eta fase bakoitzean desberdina izan zen, lehenengoan saria irabazten zutenek lan gauzten zioten Eusko Jaurlaritzari, eta orduan lan horiek gaur egun gure ondare komunaren parte dira. Eta horregatik Jaurlaritzak atal hori aztertu nahi zuen bere bildumako lanak zirelako, aztertu nahi dutelako eta bali honja. Beste bi faseetan, artistek ez zituzten lanak ematen, irabaztearen ondorioz, eta horregatik, ba, momentuz kanpoan utzi zuten ikerketaren parte hori. Eta gainera, antolaketa oso oso desberdina zen, orduan, lehenengoari buruz hitz egingo dizuet. Eta, bueno, gure artea sari aurtegietan,
antolatua zegoen disiplinak. Disiplinak antolatuta zegoen, nahi garrotuko dituzten dugu batuntorek, baina. Ematen ziren, ilusari pintura, ilusari eskultura, grabatu abisabelan dago hasitzen, baina ematen zan, sari bat edo bi, eta bazoen ebai argazkilaritzako sari bat hasitzen da, larrogeita garrean, baina ez dut sartu, bueno, abisabatzen simplifikatzen, beran dago sartu zen ez eta, baina kopuruak osuntzekoak dira. Orduan, horrela antolatu izkizuet, goikoak pinturakoak dira, erdikoak eskultura, bekoak dira bat. Eta hori dira, sarituak urtez urte. Aipatu behar dizuet, larrogeita hamaika arte jarraian egintzela, eta larrogeita hamabian itzala ospatu, birplantatze bat egin zutelako, eta ikusten duzuela, larrogeita hamairu birplantatze horretan egin zuten izan zen, disiplinaka saria bi urtean behin ematea. Orduan, larrogeita hamairuan bakarrik eman ziren pintura eta grabatua, larrogeita hamairuan eskultura eta argazkilaritza, eta larrogeita hamairuan bio. Eta geroia, jendatzen. Orduan, lehenengo ikuspegi berokorra. Zenbat emakume daude, sarik eta honetan, zenbat emakume jaso zuten saria. Eta, honako irakurketa azkar bat egiteko, baina, ondoretara pasako gara, ikusten duzuen, nahiko degarria dela, larrogeita hamargarren hamarkadan edo larrogeiko bukaera bukaeran hasten direla emakumeak agertzen. Ordura arte sari bakarra dela Maria Luisa González Fernandezena larrogeita bostean eskultura. Eta beste gauza oso interesgarri bat, guretzako sorpresa bat izan zena, eta lehen hori buruzak anotzen dut, da emakumeen sari gehienak dodela eskultura. Eta behintzat ez zetorren bat gure aurre ikustenekin, gero bazaluko dituen arrazoiak. Deigarri egin zitzaigun beste gauza bat da, lehenengo sari gutxi zeudela, emakumeen artean. Maria Luisa Fernandezena lehenengoa izan zen, baina gero larrogeita hamarrera arte izan iritsi duela Salazarren saria, ez? Eta gero, larrogeita hamalau, larrogeita hamabost, joera aldaketa bat dago, behintzat bi urte horietan, baina ikusten duzue, batez ere bigarren eta hirugarren saria izan zirela gaurkoa. Kopuruak hor dauzkazute, eskulturan emakumea denena, sariak lortu zuten denena emakumea ziren, pintura ehuneko seia, eta grabatuan ehuneko hogeita bi. Eta gero beste gauza deigarri batzuk topatu genituenak. Burdinez ikusten dituzuen gizon guzti horiek, saria gutxienez bidatietan irabazi zuten. Ez behin ez eta bita. Emakumeen artean badago bakarra, begira egitan irabazi zuen eta izan zen Germain Txaurtzi. Eta Germain Txaurtzi bidali zirabazi zuen nirugarren sarie. Zuen nirugarren aliko irabazi eta nirugarren. Beste guztiek behin irabazi. Baina gizonezko egin artean, baina badago beste gauza eka garri bat dela, badaude lau gizon hiru aldiz irabazi zuten sarie. Eta uste dut igual izanak ezagunak ikotu, bueno, bat emat ezagunak gozizuela, Txomin Badiola, hori bat izira zizuen ezari. Angel Garraza, ezagetza hain ezagun ditzen zaizuen, gaino, artista, arte mundu anosu zau da, Morkillas. Eta Alejandro Armendia. Lago horiek irabazi zuten saria, hiru aldiz. Bueno, hau, lehenengo ikuspegi orokorra eman. Gero, guri interesatu zitzaiguna, emakumeen presentzia horri buruz, izan zen, klaro, gauza bat azten bat irabazten duten, baina gero beste gauza bat azten bat ekartzen duten parte. Ze, adibidez eskulturan, ba, ikusi genuen, bueno, behiratu egin genuen zenbat jendek hartu zuten, zenbat emakumeek hartu zuten parte, ze kopuru ziren, eta eta sariekin bat zetorren kopuru hori. Tamalez, ez dago gordeta urte guztietako parte hartzea. Parte hartzea da, den artistak kliretia orkestuen ziren, artela bat edatzen zuten, eta dara behin artean egiten zen aukeraketa. Horban, urte batzuetan gorde dute lan aurkeztu zuten pertsona guztien zerren da, uste batzutan ez. Lau urte topatu egituen, dira gara baita guz, hori ikasortzen egiten dut ziren hori eta marruan, ez da, erabat errepresentagarria zizatetek ez ditugun urteetan beste datu batzuk aurkitzea, baina badaude gauza pare bat errepikatzen direla bastan. Bata da grabatuan parte hartze oso handia dagoela. Eta hori, artistak prekarizketatzen, ba, esan ziguten oso garbi, arrazoi nagusi bat zela, grabatuak zeuzkala bi alde txara esan ezagun.
bada prestigio gutxiago zuen, eta bigarrena sari txikiago da. Orduan, pintore gizona, etzien aurkeztu. Ehen esten zuten pintura, eta aurkezten ziren gutxiago. Eta, hain zuzen, ez dut atzera eriko ez diatzeko behiegi, baina, bi sari irabazi duten, horietako elartean, asko dira, gerra batuan, irabazi ondoren, gero pintura aurkeztu dena, edo, oza, biak probestu dituzten. Hori izan zen lehenengo puntu, orduan, legitimazio gutxiago daukaten esparroetan, grabatuan emakumeen parte hartzea da altuena. Eta gero beste gauza batek deitu zigun arreta dela ikusten duzuela, ze desberdintasun zegoen sarietan pinturan eta eskulturan, pinturan asko emakume gutxiago jaso zuten saria. Izan ere, ez dut zehazki erratu, bi emakumeen bakarrik jasotu zen den saria, eta etzan lehenengo saria izan esikula. Baina emakumeen parte hartzea pinturan, altuago izan zantetik, izan ditugu datu guztietan. Emakumeen parte hartzea ez ziren hogei eta hogeita marran artean, eta urbilago hogeita marratik hogeitik baino. Eta aldiz eskulturan, urbil zegoen kopuru horretatik, baina bajuago. Eta ikagarria da, emakumeen parte hartzea dauzkagun dateekin, bat datorrela saritzearekin. Saritzea gutxi gora bera kopuru berdinen saritzen du. Karo, urte eskulturan egitatuta igualez, zoraude urte batzuk, no? Eskulturan gizonen bakarrik irabazten duten, eta honeko hogeita marrak dira emakumean. Baina igual beste da urte batean, honeko hogeita marrak dira partartza dira emakumeak, eta bisari erabatik duzte irutik. Orduan, totalean ikusita, emakumeek gutxi gora bera mediaren sari berdinen jaso zuten. Urte eskulturan ikusita aldatzen da, baina hori guretzako oso dinamika zen duten duen espero. Zer beste sariak aztertu denean, normalean, pinturaren joera ikusten da, emakume parte hartzea altua daukate eta sariak ez dut bat, sariak dut dira bajo. Orduan, hori ere deigarria egitzitza dugu. Hortaz, zer batera genuen hortikan, zein ondorio, bueno. Ba, eskaldura eskultura lan dut zuten emakume, ikusten zituzte la sari gehien, hau esan dut, baina zer gatik ez? Eta gure gogoeta, hau da, zeta noski, ez da bai datzeko pres daude, baina nahiko zio daude. Hau, oinarritzen da ere, anerekunare entesiko ikerketan. Nera, inedi batean aztertu du, Euskal Artean kanona nola ezarri zen, historikoki. Eta, gertatzen dena da, Euskal Artearen kanona oinarrikoa dagoela bi ezaugarri nagusietan direla eskultura eta abstrakzioa. Eta oso maskulinizatua da. Oso maskulinoa kontsideratzen den espazio bat. Horregatik ikusten denuen, arraro izango zara emakumeek lekua topatzea espazio horretan. Emakume gutxiago egiten dute eskultura historikoki mendebaldeko lurralde guztietan. Dago, genero aldetik oso markatuta gizonezkoen praktika bat dela indarrarekin lotzen dela. Orduan, gutxiago sustatzen da emakumeen artean eskultura egitea. Hori lehenik eta behin. Gero, garestiagoa da, materiala garestiagoa direlako, eta normalean espazio handiagoak behartu zuelako lan egiteko, eta horrek ere bai, sozialki emakumeak kantatzen ditu. Eta emakumeek gehiago jotzen dute pinturara, ba oso modu errasean izan da, erresa delako, zure etxeko, sarako, zatitxo batean, kuadrito bat pintatzea, baina ezan erresa gustu bat egitea harrian, zure etxeko sukaldean, ez? Orduan, emakumeek etxeukaten akaliabiderik artean ibiltzeko, erresa hor zutenen pinturara horretzea. Eta, emakume guzti horrengatik, eskulturan emakume gutxiago dira. Orduan, zertatik zuten horren beste emakume eskultorean. Bueno, ez dute menea ipatu, baina elementu bat bada arte dertako fakultatea osat hauetia arte dertako fakultateko ikasleak dira eta asko sustatu zen eskultura euskal artearen hizkuntza nagusia kontsideratzen zelako. Baina horretaz gain, eskultura horrek hizkuntza kanoniko bat du. Badauzka lege batzuk, euskaltu izan behar da, materialen nire erabili behar diren espazioarekin nola jolasten dut, hori izan gutzizun, dena oso oso ondo, definituta. Eta orduan, kanon hori gure teoria da, eta ikusten duguna arabera izan ziteke, kanona zehaztua badagoenez, erresagoa da kanon hori onartzen duten emakumeak hartzea. Hori gertatu zen, akademiako pinturarekin. Emakumeak etzauden akademian, akademiak erakizu direk izituztenean, emakumeak asezinen akademietan pintatzen, ba, pintura realista, eta aldi berean, impresionistek pintura horrekin lagurtu zuten. Emakume gehiago onartu ziren pinturak lehen zizan, inpresionista baino, zergatik, ze sistemak onartzen zituen baldintzaiek egitzen baldin bat zituzten. Eta beraientzat, apurketa bikoitza zen inpresionismoa pasatzea, gizonezko entzat bakarra zenean, ez baina ikertzen ean institutu
aurra segitu zituzten eskulturen artean ez dago eskultura figuratiborik. Eta aldiz, errexagoa zaukaten hori jarraituta. Baina, karo, horneak impresio batxo bat ematen digu, ze babesten duena da Euskal Herriko emakume gehienek eskultura egiten zutela. Eta hori ez daria. Euskal Herrian, hogei barrakaldean, emakumeek gehien praktikatu duten disiplina alde handi batekin pintura izan da. Euskal Herriko emakume artisak pintoreak dira. Eta eskultoreak dira kopuru asko zere txikiagoa, hogei barrakaldean. Eta hori ikero behin disiplinak zabaltzen ditu pixka zehago egizeaztea, baina, ziur, bueno, hori bero jarriko izizuet, hori ikero mantentzen da nik uste dira hori, emakumeak ere eskultoreak dira Euskal Herrian. Baina ez da historikoki bermatzen den impresio. Eta aldiz pintura basandakoa, sarien kopurua bidean mantentzen direna dira, partaidetza hogei hogeita marrean mantentzen zen arren, bagia ez dago sarien bisaki bakarri daude ez, eta zergatik. Eta hori esandakoa zergatik, gainera emakume pintore hain beste zeudenean. Gure erakusketa horretan bainoan bagara bazagoen atalba, delikatua zegoena, Gipuzkoako emakume pintoreen lehiaketari. Ospatu zena, hirurogei lagun hamarkadatik ez naiz batzen urtea, laurogei eta bira edo horreko zenbait. Egia da, aurkeztu zitekeela edo norrera bat dibera zen, orduan jende amateak pila bat zego. Baina zen bakarrik Gipuzkoako emakume pintoreak eta urtero aurkeztu ziren 200 edo 300 pintura. Orduan, pentsatzu, ze kopuruta zitz egiten ari gara. Eta gure teoria da, hemen zarantza gehiago dazkau, baina uste dugu bi elementu daudela. Lehenengoa da, kanona ez dela inzeatzen. Ez dago hain zehaztuta pintura handik zer estero den euskal artean. Izan ere, ikusi zute, sarituan igual zarituzkatu, sarituan artean, Lazkano dago, eta Lazkano da, arte horretako pintore maitatu bat, eta euskal artean oso ezaguna, eta erabat figuratu da, amestoi erabat figuratu da. Figurazioa abstrakzioaren nozio hori, pinturan ez da berdin markatzen, ez dago kanona. Eta kanonik ez egoteak, eragiten duena da, asko da osoagoa denez esparrua, erresagoa dela, arte lanetik egilera pasatzea. Eta hor genero irizpideak eragiten diago ez dira. Eta sartzea beste ez dago barri batzuk, bari bidez pintura unionioa da, emakumeen gauzei buruz hitz egiten du, figuratua bat ima da, eta baurako beste, mitxi beste, estrategia batzuk, erabili direnak, historian zehar, emakumeen lanak bazterrak guztuko. Beste gauza interesgarri bat, gainera hau egiterakoan konturatu nintzen da, eta ikerketa zabaltzeko bat munduko dugu da, hau dira koloretan markatu da daudenak, gure artea saria irabazi zutenen artean zeintzuk izan dute banakako erakusketa bat, Euskal Herriko museoetan, denetarikoetan. Gorriz daude arte dekatako museoan izan dutenak, laranjaz, Santelmon eta berdez Artiumen. Santelmon ikus, esan behar dut, Santelmon horrein bezitu eta banakako erakusketak egiten nahi dela urte batzuk erabaki hori hartu zuen, baina gara honetan egiten zituen erakusketa txikiagoak normalean artista gazteenak eta horreik Santelmonenak dutzatzen dira gara hori tamo guztiara eta artista gazteen erakusketa txikiagoak zirelako. Bai banakakoak, baina txikiagoak. Artu inoenak atiz, bai da direla ja erakusketa atziak, eta bai uste zutere museoen joera dela normalean artista batek ibilbide luzea duenean atzera begiradako egitea. Eta horretik asko zere ez atzera begiradako gehiago daude, erakusketa gehiago daude, lagoita marren arte, eta gutxiago ero, gizonen kasuan dira. Baina emakumeen kasuan, bi emakumeen bakarrik izan dute atzera begirada, horrein goz, edo erakusketa. Jemen txauzti da bat eta lan nizabar bestea. Eta biak izan dira Artiumen, azkeneko bost urteetan, lau urteetan, Latriziarra esartu zenetik, ezagin duen prinzipio edo politika kultural horren kantra. Non izan dute erakusketa beste, bali ez Maria Luisa Fernandezek azkuna zentzuan izan du, berriz ere emakumeak arte espazioetan, gizonak museoetan. Dora Salazar, Pixka Salbosten bat, zer adibidez Nafarroako museoan bai izan dut erakusketa bat, eta espazio publikoan horra Salazar. Eta hori ere ez dut kontuan, ez dut sartu ekuazioa, baina nik uste dut Dora Salazar oso artista esaguna tamateatua dela Euskal Herrian, espazio publikoan dituen lanengatik. Eta gero kasu interesgarri batzuk dira, daude dira zuzen abit, esperientzia arrokarizena, biek irabazizuten lazken urtean, eta biek izan dituzte, bueno, esperientzia arrokarizek bai, nik uste dut ez dela aukatu, baduela errekonozimendu Euskal Herrian, eta bai egin dituela ez erakusketak, baina bai performansak, arte erretako
museoan arte hemen, eta baina zuten anakako erakusketarik izan, eta zuzen abitesek zein itziar balizik erakusketak izan dituzte estatuko eta nazioarteko lehen mailako zentzuretan, edo Reina Sofia museoan, edo Makoan, eta itziar balizik erakusketatu zuen Espainiaren ez dimentziako binaldean, eta Euskal Herrian ez du museo publiko baten erakusketa bat izan. Orduan, zein erakusketa zerratik eta bat, bakiskat jodut artium, esan dut, ba, artiumek azken gola den lan oso ondia egiten ari dela emakume ikusgarritasuna mateko, eta hemen jarri dut, ba, azkeneko euskal emakume artistek izan dako erakusketak. Eta jarri dut, ba, interesgarria delako ikustea zer notatako lan egiten duten, zer hor dozta gure, nahi zabar, eta jona itxauzte da gure artea, sakriaren irabazdeak, eskultura. Gero daude Juncal Ballestin eta Txaba Arrazu lorgoiko partean jarri ditu denak esan bezagun gehi diela erakusketa atzera gehiagoak, kotoloak, jada ibibidea daukaten emakumeenak eta gehiagoak dira bautxe gara beran ere belaunatiko artistenak, ba, ez gazte, gazte, gazte aldea, tamales, baina, bueno, horreindik urte asko dutzen dut emakumeek, ez? Eta ikusten duzu, egoiko irizpidea Juncal Ballestin eta Txaba Arrazu la biak dira arabarrak. Eta hori hartu nahi irizpidea da, sari erazitzen artean ere, arabarri indizkieta erakusketak nahik eta behin, ba, bueno, beraien politikak epartean dagoelako hori. Txar Barrazola da pintore bakarra, kalde guzti honen artean. Beste guztiek, Elena Bezalek, Jumain Txosti, Pune Presko Lorea Zaro, Sartxe Jauri, bueno, bi hauen Lorea Zaro, Sartxe Jauri, izan esko eskultura egiten duteni, baina eskulturatik datoz, izan ere Lorea Zaro eskulturako segeko irakartea da, Nadia Barbatek marrazkia egiten du, eta Juncal Ballestin berenean jarri dut, zer Juncal Ballestin egitea instalazioak egiten zituen, denetarik egiten zuen, baina ez dago pintorea etzen. Eta, karo, Arabako artistak aukeratzeko momentuan, ba, irizpideak jartzen dira, dauden aukeren artean, nire susmoa da, artium araban egon beharrean ikuzkoan egon izan baritz, txarra batzorak etzuen. Pintore, izanik eta oso pintore hona, eta nik uste dut merezitako erakusketa izan zela. Baina nik uste dut, arabarra izan ezagitz, igual ez dutela izan. Ordu bat, nahi da lehutsu nire jenera ardu barrak bideo egiten dute, eta nik uste dut ez dagoela pintorek. Berreskuratu dena da, kanon horrek ezagitako sarien logika hori berresten duena. Orduan, zer gertatzen da, ba, berriz ere, emakume pintoreak direla, bere garaiak da, baztertuta gertu zirena, jarretzen dutela baztertu bat izaten, eta berriz ere errepikatzen dena da, kanona bermatu zuen Euskal Artearen ideia berria. Bela honate berriekin, baina pixkatz ildo berria. Ez dut esako ezagoela apurtetarik ze, noski, bera baldi berri honek beste errepikatzen ditu, beste hau zuatzen ditu, baina bai egia dela guztiak lotzen direla eskultura, eskolarekin. Horre da lotzen dena. Eta, bueno, ya azken puntu batzuk sartzeko, eta bakai dazu, baina, enxerren zain ez atorren ez ikarrekin adezkoz, lasiako itzeko nola, dut bat nina guztiko itzela, eta ez dira baituko, eh? Bueno, dirua, ez dagoen egin zirua dugu ez dut egite, baina, musoe, diru dira, dagoetzen dute, eta diru hori, deno nara, eta ez dut hartzen duten, ba, igual da, interesgarria ere jakitea. Eta, lehenengo, hau, erakusketaren, zeizuk izan zuten erakusketa, begiratzen ari nintzela, topatu non informazioa senteres gabi bat prentxan. Eta da, jarri zuela da, Morkillasek erakusketa bat izan zuela, arteretako musa, baina ez agia ez zuen izan, Morkillas delako, bueno, pertsonaleko berezia, etziren adostasun bat egitzi ziren, prestatzen hasi ziren, eta gero, ez bat ezko bronko izan zuten, eta erakusketa ezan musa. Eta orduan, museoa Morkillasi eskatu zion erakusketa horretan sartutako dirua itzuli zizan. Eta oso salbuespeneko moduan zi museoak dira izugarri opakoak informazio honekin, epaiketa bat egon zanaz, epatu zan ze diru kantitatez egiten ari ziren. Eta esan behar dizuet, oso erakusketa bat eztea da, askotunak hau bat diren erakusketak egiten dira, eta gainera, 2008ko krisiaren aurrekoa da, nik esan duke museoak horrein ez dituztela diru kopuru hobe maneiatzen. Baina gara batean bai. Eta, pentsa horrein, erdia izan daitekeela, baina erdia. Una exposizioa da, ez hasi duen, presupuesto, 102.000 euros, más 60.000 euros, para la gazin edizin de Cartago. Orduan, ze esan iban atuz
ziren eskulturan eta pinturan. Laro eta bitik, kokur bera mantendu zen. Eskultura eta pintura esan dizu, prestigio handiago bat zeukan, orduan, sariak aldo bat ziren, milioi bat pezetaren nengo, milioi bat dio bigarrena, ilunta dara baita bat mila nengoarrena, eta larbatuan, gutxi gara bera ardia. Eta laro eta mairuan, eskultura eta pintura, erabat zuten bi urtean behin egitea, eta orduan, biko iztut zuten saria. Eta, horrek ikusi zela dut entzatuta, dut zentitze arrosa interdizidazki, laro eta maostean, orain dik gehiago eguzuten, eta nendengo saria 2 milioi zizkiru nirean esatzen dut. Zeun bat diru da, hau, zekar, ja... Miatzi duen eta laro eta maostean, ineak esaten digu, tenta bateko sartzaile batek, 2 milioi, egun da laro eta iru mila, pezeta irabazten zituela urtean. Horrek esan nahi du, eta gainera horretara iritsi ginen, Luzion zain, nengo saria irabazten zuenarekin, elkarrizketa egiterakoan, elkarrizketa ukatzen ari gire minela eta esaten digu, esan esaten ditu egin zuen ezkera. Esan dut, jo, esken loteria, eta ni, Ez dut dituen saria begiratu eta bat esan zen, bai, nenezako izan zen, urte bete honetara daikatu eta inoiz ekoitzi ezin izan dituen lanak ekoizteko aukera. Eta hortik esan zigu, gero lortu nuen ez dakiz zer eka, egin nuen proiektu horrekin benetako izan zen loteria. Eta hori esan nien dugu, honi bak egitu beharko zaio. Zer, klaro, eta horrein horrengo pausa egitu duguna, benetik ez duguna egin da, gure artea saria lartu zuten horiek, ea zintzuk egiten beste proiektu bat horrengo urtean, edo hori bi urtera ziur aski gure artea saria horrekin. Osa, nola sustatu zuen, ibilbidea. Eta, klaro, nola banatu zen diru hori, pasandakoa. Eskultura gara eta bi eta gara eta maik artean, gizonek erabantzun zituzten, nia malau milioi peseta, dela nago hiru eta mausta, eta nahume lau milioi terri, dela nago eta mausta. Gero hori aldatzen da, kopuru aldatzen da, gara eta malera garen, emotzerako sazteneko hiru urtetan, eskultura behin bakarrik uskatu zen, eta justo hiru emakumek irabazi zuten, eta gainera sarik altuena zen, urte horretan. Eta orduan horrek, desideratzetu pixka bat, eta badiru di emakumek eguneko behar, kokuru totalean, eguneko berroa eta gira eman zuten, baina pentsatu behar dugu hori dela emanaldi bakar bat dela. Eta pinturan, gizonek eman zituzten, hori eta lau milioi peseta, eta emakumeek milioi eta piko. Hau da, eguneko bosta nasitze egin emakumeek. Orduan, hemen ez da bakarrik kultura eskubide buruz hitz egiten ari gara, baizik eta errekurtsoen banaketa oso oso bakartu bat buruz. Ondo bertitxo batzuk, amaitzeko. Bueno, kudeaketa feminista egitea edo berdintasun legea aplikatzea ezin da izan soilik langileak gizonak edo emakumeak ote diren kontatzea. Badakit legeak badituela beste asko ere transversalagoak diren beste elementu batzuk, baina kulturan ez dira aplikatzea. Garbi esaten dizuet, arte erretako museoko programazioa ez da berdintasun legeetan sartzen da. Bueno, nik ez dakizte sartzen, ze egia sartzen. Dela horri pare bat aterazan beraien batzordea, eta denak ziren gizonak orduan kaso horretan, zuzenean eta kitzer egiten da. Baina badakit, programazioa ez dara sartzen. Eta klar, programazio hori sartzen ez bada, ba agian, bai bermatzen da, kota batzuk egon daitezkela langileen artean, baina ondo beste ondori bat ez dudan jarri, lanera begiratu berbera ere, eta emeak begiratu genituen, gero norbaitu karri buruz aldatu nahi bat inbadu, eta bermatu zena, eta emeak begiratuta da, emakume gehiago egoteak ez duela feminismoa bermatzen. Pertsona feministak egoteak bermatzen duela feminismoa. Orduan, artearen historia eta artearen sistemaren azterketa sakon bat egin behar da, programazioetan eta epe luzeko edukien plangintzan islatzen dena. Eta hori egiten ez den bitartean, ba naiz eta emakume kopurua handia izan, gainera kultur instituzioetan emakume kopurua beti datua, transmititzen den herrian eta kulturaren iruditeria jarraituko du erabat misoginoa izatez, zeia, no, batxin dugu luzez. Gero, Euskal Artearen kanona, kanon guztiak bezala, bazkatzailea da. Eta Euskal Herriko Artearen kanona ez da matxismotik libratzen. Kanona bazkatzailea da, erabatzen duelako zer den, sartzen den, arabaren ikindarnean eta zer ez. Kanon bat dagoenean, beti dago, normal geratzen dena. Kontua da gainera ikustea zer den geratzen dena, kanpon geratzen dena Euskal Herrian, Eta hori Euskal Herriko artearen kanona, ba kritikoki berri ikusi barko.
igual bada garaia, txilea dauteiz asko maitatuta ere, baina estartista batzuk desistitu zirela, aztertzeko ordua. Eta inkluso aztertzeko ordua, da sistema batera egizela, txilea dauteiz ari inguruan, beste jende asko lokoan utzi zuela, eta etzi inguna utzi aukeratzen, eta beste gauza batzuk interesgatzen ari ditzen zizik. Eta hau egiteko, ikerketa zintxezkoa da, ze ikusten ez zuten ez, guk ere adibidez zuten nuen eskultura ekin dutako espero, eta ikerketa egiteko modu asko daude. Unibertsitatean gaude, museoetan egin beka propedozkate, eta zaurratik ez jaurlaritzak ere, edo diputazioek, sortutzen ditu taldeak ikertzeko, beste gauza asko, adibidez, abendura egiteko trena ikertzeko. Eta gero, hau da, binetan ez errepikatzen dudan zerbait, eta binetan ez errepikatuko dudara, zor, historiko bat dugu gure emakuna artistikin. Eta bat ez ere pintorik. Ja, uskurtegia dela, esan behar dugula, eta ja, hor gusto ez aparte, eh? Euskal Herrian emakun pintorea esko gondi da, batzuk oso erantzen dira, beste batzuk ez, izunen batean bezala, eta zortiegu memoria. Eta zorra hori gainitzeko, ba, erakundeek diskriminazio positiboa dutzen dara korkete, inorak zantzari gabe, eta epen, eta iluzean. Instituzioek, dirua ematen duten instituzioek presioa egarko liekete museoei, beraien programazioan elementu hauek kontuan hartzeko, ikertea egiteko eta justifikatzeko zerbatik erakusti dituzte batzatzen eta zesteak. Eta papiskatzea dengo hasierako puntura itzulita emakumeen, emakume artisten, manakako erakusketatea dira. Ba, dirudi gauza dut balea, baina ez da, emakume artisten erakusketa dauden enean, aberastuko da, aukera gongo da, erakutsu bako dira, eta historia berri bat eraikitzeko. Egiten ez diren bitartean, lanai beti ezkoa nintzen dugu dira. Eta ja, maitzeko, zer badatzen ari garena, eta zintzut askotarri, baina ba, galtzen ari gara joan azimaren lana, daukazutela lamiaten, hemen ondoan dagoa eta martzen ez dintzela goizkari egin dago da, bere pintura zora gari bat dago, pintare ikara garrera, joan azima. Zorionez, artiumek orain bere erakusketan bere irulan dauzka, baina nik espero dut banakako erakusketa hori bester dirifiko dela. Agirate iruditzen zain Marikuri Herrero gure Marikaia baitearen sortzaia, baina horretaz bai pintore eta grabadore zora garria behar bada Euskal Herriko grabadorekik onena atzera bik edatiz izatea Euskal Herrian laro eta seietik eta izatea bantua dozkan ez dugu atzatzen bada laro eta seio eta lagu zerbait edo zen momentu tampungo zaigu eta bere lanak eta bantua dago. Egintzak Maripaz Jimenezen erakusketa oso edo bat 2002an baina ja, ez du inork ezagutzen, ze egia esan museoetan ez da sartu, arte erretako museoak ez dira museo bat eskaini, erakusketa hau Santelmok egin zuen. Euskal Herrian abstrakzioak pentsatu zuen lehen pertsona, ez emakumea, burda ostean, esan ez, jabela honan dio horretan, eta gainera figurazio eta abstrakzioaren artean joko ikaragarria zuzkana, eta bere figurazio ez da ikertu, figurazioa azter batean ez delako, eta bere figurazioa bera ikitua zen, eta da, denego pertsona Euskal Herrian, errepresentatzen duena komunitate ikitua, esotizatu gabe. Eta gara, pintura surrealista oso oso interesgarri batean, hasiera jarri dudan, Leonora Carringtonen bildo beretzeko bana, eta ez da nekatu. Marta Cárdenas, nomen bat jarri dut, eta gara masik ere, figurazioa eta abstrakzioa pintatzen ditu biak, bere bildu mosoa, atzeretan mosoa dago. Kutsak eskainizion atzera begira da bat, dela sortzi urte horrek ez ez egia da, beren hori eskari dago ikusi dela, baina ikustot museo baten aitortza beharko lukela, eta ere gehiago dela guztia oparitu bali madegu, eta arte gozea, arte edatak gozea morretan dut nolka. Bere lan horren goria da. Ema digu dena, bizkintzko hori da. Ana izura, lan jarri izu da duen hau, hau izan zen magine magarako gure deskurrimendu bat, ez dena izena ere egin zun, eta oso pintore interesgarria da, honek ere bai gozka figuratiboa, kaskartuak, argazkiak ez dira nolako favorik egiten, oso gainazal berezi erranoak bantzen ditu. Eta hautatu ditutu da pixaka, argazkia hori gozkarako, Eta azkena, aurrora bengo etxea, hau grabatu bat da, pinturak, kolorez, asko zere digarriagoak, eta interesgarriagoak ez, hau interesgarriagoak, asko zere digarriagoak,
pintura oso handiak egin zituen, gainera oso gai zintzen. Irunen eskaini diote, Irungo udalaretoan eskaini diote erakusketa bat aurten, baina gara, Irungo udalaretoa da gutxi gara berak dago bezalakoa. Gure egin, baina esan, ez da pepera dokatela, hori da eskaini diote. Ari bide batzuk. Hau da gure artea, eta ez dugu zen batzuk. Mi esker. Baginen bagara ikusi nuen, eta gero Santiago da soekin komentan erakorketa ikustea. Eta daigarria ere irutu zitzaigun, laro eta bagarra markatik aurrera. Oso zaila egiten zitzaigura, ari eta zentu egin da, izendatzea amar artista emakumeen ikuskoan, inguruan, profesionalki artera bakarrik dedikatzen eta gunera, osarketa ginen noen, zerretatu dute da, arte lekuko ekosistema nola betere hartatu genuen emakume horiekin, asko, amatasunetik pasagara, edo kudeaketan sartu gara, edo beste lan batzuk izan ditugu hartaz gain, orduan ja gure prestigioa izan izatatu, desagertze horren hausnarketari edo igual laurogeita hamargarren hamarkadatik aurrerako zerbait badago egin zute? Pentsatzen ari naiz aurretan komentatu izan ditu ikerketarik ez dugu egin. Badago zabat balduna buruan egitea kontratuan jartzea arte utzi duten hainbat emakumerekin belaunaldi horretakoak zeo dira beste gauza bat normalean galdetzen zaie geratu direnei eta ez gu direnei. Eta duan badozkagu hori zen batzuk identifikatu bat jendearena, inkluso, behen garaian, oso ondo konzitzaian, zuen nahi bildi nahiko jarraitu bat eta bide honean zikoana profesionalizatzeko, eta utzi zuena. Gure artean informalki itzegin da, hau edo pixat gure horripenak, amatasuna, prekaritatea. Eta prekaritatearen barnean, esango dut ere, normalean pertsona bat artista izateko, izan behar duela artista ez duen ikote bat. Ez da, beti betetzen, baina kontrara bai. Osea, artista ez den ikotea, daukan pertsona bat, bat marasun dut bat egon gorra, eta onosko, nipa da. Aukera gehiago daude, artean jarraitzeko, hau da,
ezagutzen bali baitzu zuen inguruan gizon artista, eta pentsatu bere emazte bikote zertan ditu duzen lan. Ez da arau bat, baina hainbat asko betetzen da. Eta gero, guk bai ikusten dugula, aldaketan dira, oza, gara garen amarka dara arte, hor da jendeak, oza, horrein emakume asko ikusten dute. Hortik aurrera, apurtxo bat gehiago mantentzen dira batzuk, iruditzen zaigu. Eta ez dut guzti azkizik, jatiko lirekin ikertzik edaukagu. Baina dara, esan bezut, laro gaita marrako horretatik, oza, ez behitatzen bat dira ez, laro gehiago zudenak, kopuruan, horrendik gehiago gutzi zuten. Oza, laro gaita marrean ikuste dut, kopuru nahiko desente bat iran zuela. Nahiko desente bat aurreko dintan. Gero beste kontu bat da, profesionaltasunarena. Hori, guretzako, denbora jatxo bat horren burutu bat egin bara, guretzako trampa bat delako, ez? Adibidez, laroita marra baino lehen Euskal Herrian dauden artisten artean, profesionala, ikuspegi horretatik hartuta, Euskal Herrian bi daude, mentxua eta marikuria. Eta bi, hau, marikazinez, iruatzen mozten ditzen. Igual. Estertarra ez dut kontatzen, bera esik dizitzenako, baina gara estertarra ere, dutrazpera baina esan zikun bera profesionale ditzera, iruruketa lau urterekin. Ordu arte, ez izan beste lan batzuetatik, ez artetik. Ordu, zer da artean profesionale izatea? Artean, emakume asko pilon dute, bera eritxean lan egiten, eta behin erriko erakusketan eta zerbozen erakusten. Orduan, nik uste dut hor badagoela elementu bat dela kapitalismoa gero eta horragoa indinen egin, ba, are sostenigaitzagoa izan dela modu ez profesional batean artea egiten jarraitzea. Irrogea garen adiru eta margarren amarkadako emakume pintore batek, ba, igual bere txan jarraitzen zuen margotzen, jutake, nahiz eta, jakin, zuen egin ez erakusketa bat izan, eta bako kasun putia daudea, arrikuratu dinezen bat, zelako, hori dela residentzia. Baina, gaur eta margarren amarkadatik aurrera, klaro, ba, lan egin gara bat inaizu, amar ordu egunean, uneak bat inaizu zazu, ba, artea ezin da, eta gero baina profesionaltasuna hain badago ekonomiko kinmarkatuta, legitimazio batetik kinmarkatuta, ba, igual nire bat uste duzu. Oza, gira, hori apiskak gure espekulazioa, ez dut, baina nire dut zientifiko hori, euskatuko eta gure, gure arte. Oza, gitu, baina gara egin, no, instituzioarekin lan egiten dugunei, emakume feministei, oso gogorra egiten zaigu, oso erretzalea da, politiketan aldaketak oso txikiak egitea, formakuntza zaitadako, ikaragarria, baina ikaragarria. Horreindik kan, kudeatzaileak zarkitzen ari dago, baina errelego generazionala ematen denean, oposaketetan, ez dira barneratzen formakuntza feministak, hori oso larria da, oso larria da. Eta hori bai da jaurlaritzarekin egin beharko litzatekeen lan bat. Eta benetan oso gertatzea da. Prekarizatzen dira asko politika kultura da ez dagoelako formakuntza bat. Bueno, soy una oso interesgarri iritu zait eta ondorioak nik beste emu bat egin ato, erakundetatik eta baina oso irago gintzatik iritu zait, ez? Eta zer garrantzitsua den, baina begira da garrantzea. Zer garrantzitsua eta beste bat ere ikusten da. Eri, galdera bat dukatzatzen duzu, gero eta amagarren amarka da horretan, bueno, nolabaiteko gokortasuna diagoa edo somatzen gara, ez? Eta bihotera ditut bat, larrogeita, larrogei garri dutean, azten da Euskal Autonomia Erkidego eta Nafarroko Erkidegoaren instituzionalizazio propioa, kultura bihotzen da eskumen eskizua, eta horretan, aspertuik izan dituzue, horrek lagundu egin zuen egonkortze horretan, erakundetatik sortutako politikik lagundu duten larrogeiko Nagoetik aurreletxe horrein lako abez instituzional propiori, nago zarrezen bat, baina ez publikoa. Hori galdera bat, eta formakuntzaren inguruan ere bai, apur bat
bakoitza feminista horren inguruan ere, ba, ia horren, bueno, ba, duzu eskuntzan egia daukagula hor, atarian, ez da nioa dela gara edo, zoi, bueno, ez da egitzen ziren oso konzuetetak, eta hor, implanteatzen da, kulturre esparru bat entzako, euskararen eta euskal kulturaren transmisiorako lankidetza bat egon behar duela toki erakundea, hezkuntza komunitatea, eta ia horrek ere lagundu dezakeen ba, nolabait profesionalizazioan edo izan militantea izan behar prekarizazioetik apur bat eta ia proposamenak ero gandu hau diren horren. Batzetik aurrera hasita, egia esan ez dakit ez duen horretan pentsatu, ez dut legeain zehazki irakurri, gehiago artikun berriak legea eguruz legea behar baino. Hombre, posibeko balitz, nik uste dut hori aurrera oso nahi zango ditzakela, eta gainera egia da, aurrak artista asko, karo, ez dutera egera jende bat eguruz, ba oso modu lokalean lan egin zuela, horretik ez zuelako aukerarik izan beste egin, ez pentsatzen nahi zabiz Carmen Mauran, eta Carmen Mauran egin ditu mozua daukate bere semea labe gordeta Hondarribi, norduan badago zabat Hondarribiko udalarekin batera egin daitekeena ez Hondarribiko eta inmeko eskurekin dandu, ez eta horreko ez, eta horreko kasutia bat dure. Eta nik uste duen nira oso interesan behizango ditzaketa, batez ere hori, ezkuntzatik behatik jara Euskal Gartaren ikuskiri zabalago bat garatzeko, ez? Hori, ez duen kontatu eta oso interesatzen zait, eta kontatuko dugu. Eta gero, eta guntza dira bat duen dut ziren gara eta marretik aurrera, bakustu hori da gauza bat, behiratu nahi dugun horrein, orokorren eskontu baietz. Nizan ere, lagu eta marretaren amarka da, beste ezaugarri bat izan zen importatea, gozitu da ipatu noski, zelan nera da eskontu bat, ez dudan nahi kontrolatzen, lagu eta marretaren amarkadatik aurrera, merkatuak aurrera egin zuen modu zoro batean. Larrogeitik aurrera estatu batuetan, larrogeita marretik aurrera hemen. Orduan, hainbat jendek, bilbide artistikoa uztearen arrazoia, ere lotua dago galeriekin. Galeriak ez zutenak momentu batean oso beharrezkoa bihurtu zen galeriko osatzea, ez, galeri batean egotzea. Horra gontzan, nintengo belomaldi bat, nik uste da, kanpoak edo zuzera, zara belomaldi galeritara esan, baina gero, krak bat egon zan, pixka behar duago, eta galerietan zegoen zain bat zan, oso ondo sartzen zuna, batean, ez dut gara egatu zan, eta gireko bat zutere, gero bat zuzuzen. Zerko, elementu hori zutai bat, eta horrekin da, eta horrekin notu eta, lagoita marrat marrat lan jende, pila bat zuzan, atzarrera, atarin globalizazioa momentua da, eta hori da gozat, bideratu nahi duguna, badibidez, lagoieko belomaldi, lagoieta lagoieta marreko belomaldi aurkatzen baituzu, horietako artista pila bat trompoan egon ziren, ezagunaena, bueno, itxarroko egizetik ara kasita, Sergio Prego, Txomin Badiola, Mirenaren Zana, Gema Itxosti, eta guztiek, eta gizonezko beste batzu, bera batzu dinkusu egiten ekiela eta behitzakoa, bera gontzen San Francisco, nago gontzen nago berte. Eta asko kanpora joan ziren, artearen globalizazio horren bila esatetan, eta batzuk oso argazkotxok izan ziren, eta beste batzuk ez horrak beste, eh? Dari eta asko egon dira kanpoa bizitzen. Orduan, horrek ere bain ikustez, desan jortu zuela asko artesan eta nola baitz profesionalizazio ez dut zuela. Eta kanpora joan ziren asko, zuri erantzuteko, begiratu behar dugu beto, baina elkarrezketa hori zanatera dena da, larrogeita batak nabarte da ziren beto pila bat egon zirela. Zer guztion zain ere, zakin duen egon zan, baina duen egon zan, baina ez dakit zerrekar inguruz esaten zidak. Nik ez dakit txonik inguruz ez dakera da, izan ez egiten da zen dion, esan jo, txon nio kurtu batzen nire gazizun gure arte, eta horrek urtean nagoi erken zegoen, eta esan zidu, ez, baina hori beste dut, horrek inbeskatu zuen zitza, atzerrera kutiko beste dut. Orduan hori egon dut eta dut, guztetu ez da sustat elegantzan, baina dut ez usuma da, bai, ez, nantzela sustaten handia. Eta hori ikaten amarka darin erdietetik horren, eta atzerrera gota. Eta gero hori ere, ingatu zen, guen jenekin. Guen jen jarri zutenean, politikaetako bat izan zen, saiatzea, bilbon soko bat izatea. Osa ez izatea da gari museoa, bez eta artistak eta ere erakartzea. Hor gaina, jarri zutenean eta bile eta bile zesan zuten. Baina zuten lortu. Orduan, hasieran, bilbon mazitzaien, galeri eta bar, bilbon
eta horrekanera sortu zituen zenbait iraudera euskal kulturarekin, horrematen da funketa bat euskal kulturarekin, zedik gori noski, bizuz parlatzutatik eto bezan, adibidez, bertxozaren elkartea, bere duragun zanagatu zuen. Eta hori, aterrasteko. Eta zuzen duzen, bentsatuta horrek globalizazioa lagunduko inpilik. Gracias.